Elixiaren alderditik esaten dugu, urriaren 11an ospatzen dugula Begoñako Ama Birjinaren eguna, Bizkaiko zaindariaren eguna. Elixiaren alderditik esaten dugu, hain zuzen, Pio Amargarren aita santuak titulu hori esarri eutzalako gure Eliza honi eta gure Ama Birjinari. 1903 urtean. Azornotzatik, Bai. urtero torten sarie? Igual Andre Maria Gustokoa batzuetan, da beste batzuetan hemen, da, bueno, urte danetan bez baia, aldu nien bai.